Bueno, eta esaten dezuela, talde hau, ja, usten dut, 5. diskakin izatela, da, zenbat urte ja martxan zaudetela? Bai, taldea berezaz izen 2006an. 2006 urtean, bale. Eta hor, kontua da 2006an hasi ginen, baina 2012an egin genuen lehenbiziko diskoa. Aurreko urteetan batez ere kalean jo izan genuen, eta hola. Vale. Eta ja 2012an grabatu izan genuen. Ja, lehendabiziko diska. Hori da. Kalian, ge hori gaina musika hori... Ez que kalian, berdi, kalian sekak xarma musika horrek, ez da? Festa giruan, kale kantoitan, eta hor jendia dantzan jarri, eta, hombre, gero holtza gainean bai izango, baina berez kaleko musika, ez da? Gure tokia da kalea, zenean maite dugu kalean jotzea, jendearekin, hor, elkarlanean egotea kalean. De hecho, hori Second Line, ez? Esaten duena da, garrantzitsua dela jendea, ez? Vale, eta Second Line hori zer dek? Zaldik. Gale, zaila niri. Second Linea esaten zaio ni horrean zen, berez, beraiek beste egiteko modua, kalean beste egiteko modua beraientzat da, normalean, berez, funeraletatik eta heldu den, igual imagen hori badaukazu, beti izaten da, hildakoa eta bere familia aurrean joaten da, atzean musika banda doa, eta atzean badoa Second Linea da bigarren lerroa, eta dira bakarri musika kaletik pasatzen denean besta egitera sartzen den jendea. Eta horrek musika horretan eta kultura horretan badu sekulako garrantzia dira esan. Egia esan, Nueva Orleansen musika jotzea hiletetan, da hori hemen ia pentsa ezinaek, ez da? Bai, hori lehen esaten genuen hori elementu diferente... Lortu ezue hori sartzia, lortu ezue? Hiletetan, ni pare bat aldiz jo izan dut. Baina ez esan bezala, baina zerbait bai. Eta nire oso polita da niretza. Ni zukaldari hona izela hiri jarko jamartxan. Barkatu da, moztu indiatela. Ez dut inoiz egin hau, Claro, han... Murua moztu eta asala gendu. Hango kontutan hori, niretzat oso polita da, ze horrek argita garbi Afrikatik etorri den gauza bat da. Afrikako kulturan beti dago gehiago eriotza agurtzea bezala, da bizi izan dena ospatzea. Orduan, hori ez, Afrikako kulturan oso ohikoa zaigu, eta hori New Orleanseko kulturan horregatik dago. Da afroamerikarren berezko zer bat, ez? Norbait bizi izan dela ospatzea, hori. Orduan bizkat horrekin du harreman, eta bai, guretzat, egia esan, gure kulturan raroa da, bai. Hemen emateu, hileta baten ezin dela festagirua sartu, ez da? Claro. Baina ze ondo bengo zan egia esan, ez da? Bai, badu bere, zera bai.